hau da gure proiektua. Autogarajean sartzeko eta ateratzeko autotik jaitsi eta bueltan ibili behar izatea nahiko deserosoa da. Are gehiago uriari duenean. Horregatik atea automatizatzea bururatu zaigu, autotik jaisten ibili beharrik ez izateko. Proiektuaren deskribapena. Atea tipo doinez eskuz ireki, motor elektriko eta transmisio sistema batekin baizik. Zati batek gutxienez plastikozkoa izan behar du. Argi zentsorea eduki behar du atea irikitzeko eta barrutik sakargailu bat ateizteko. Zati bat material berrerabiliz egin behar da. Egurrezko estruktura dauka eta zirkuituko elementuak hauek dira. RLA, LDRA, resistorea, erresistentziak, potentiometroa, sakagailua, ibilbide amaiera eta motorra. Hau da zirkuituaren eskema elektrikoa. Eta hola funtzionatzen du. LDR-ari argia haitzean bere resistentzia txikitzen da eta honela transistorean basera elektrizitatea iristen da. Eta honek kolektoretik emisorera elektrizitatea pasatzen uzten du. Zirkuitua itxiz eta RLA aktibatuz. RLAak beste zirkuitua aktibatzen du, barrera altxatuz eta ibilbide amaiera zapaltzean zirkuitua itxi izan da. Ondoren, sakagailua sakatzean motorrak beste alderantz egiten du bira eta barrera itxi izan da. Entzaiozue, berrio, argiarekin nola egiten den, eta atzetikan... Atzetik sakagailuakin berriro bera. Beraz, sartu zatenean garajea, atzeko sakagailuakin ematen diozute. Berriz, egin zazue, argiarekin, ireki, eta atzetik zurtzen da beretik. Osongi, bete duzue beraz askatutakoa. Eskerrik asko.